Esku aur zapalak bezalako hostoak dauzka pikondoak. Hosto horietariko batean jartzen dut arreta. Berdeak eta grisak bat eginda. Ondoa daukan forma da, guztira edatu eta bere magalean onartzen duena. Osotasunari begira berriz. Bide alternatiboak bilatzeari buruzko alegoria irudikatzen duen fresko barrokoa dirudi, lurringo zoa dariona. Eta pikondoa gogoan, adarretatik ibiltzen azinaz, horrelako etxe zabal bat eraiki nahirik. Etxe zabal batean gaude, lagunok, andreok, jaunaok, zinegotziok, irakasleok, ikasleok, neskamutilok. Bihotzez ematen dizuet ongietorria, Portugaleteko udalak Euskararen eguna dela eta antolatu duen ekitaldi xume honetara. Ongi etorriaz gain eskerrak ere ematen dizkizuet, nolabait nahi izan duzuelako gurekin egon egun honetan eta gurekin nolabait ospatu gaurko eguna. Esan bezala, ekitaldi xumea bezain zamurra prestatu dugu eta bi ataletan banatuko dugu. Aurrenik, irakurri mesedez ekimena aurkeztuko dizuegu eta gero Euskararen eguneko adierazpen instituzionala irakurriko dugu. Besterik ez, ez zaituztegu aspertuko. Halere, lehenengo eta behin, behar bezalako ongietorria eta agurra egin dezaten, hitza emango diet Mikel Torres alkateari eta Koldo Núñez Euskara zinegotziari. Eman diezaiegun txaloa, favorez. Bueno, adizkide deo, eguerdion. Euskararen eguna abenduaren hiruan ospatzen dugu beti, urte amaiera eta urte berria gertu ditugula. Eta urte berriaren atarian gaudela, ohikoa denez, urte berriko nahien zerrenda konpartitu nahi dut zuekin Euskarari dagokionez. Nahi dut Euskara elkarbizitzaren proiektu komunaren zatia izatea gure Portugaleten. Bizkuntza edukiditzeak aberastasuna dakar eta komunikazio gaitasuna handitu egiten digu. Nahi dut, beraz, hizkuntza biak kohesio eta harmoniaz bizi daizetela elkarrekin. Nahi dut, gure ereldu linguistikoaren, oinarrian, dibertsitatearen errespetatua egotea. Helburuak direlarik, batetik datozen, belaunaldiei euskararen transmisioa bermatzea. Eta bestetik, oraindik euskaldunak ez direnak euskarara erakarri eta hurbiltzea. Eta jakina, amaitzeko, nahi dut zuek guztiok euskararen egun zoriontsua izatea. Mila esker. Eskerrik asko alkate duna, ongi etorria guztioi, nik zuekaz lerro batzok partekatu nahi nituzke. Euskarak lotzen gaitu, elkartu, anaitu, aizpatu, gertutasuna sortu, tarteak amaitu. Izan nahi dugun aura izateko gaitu. Euskaraz egiteak hori lortzen baitu, konpartitzen dugunak aberasten gaitu. Mi esker Mikel, mi esker Koldo, oso berba ederrak esan dituzue, harmonia, anaitasuna eta bar, berba benetan ederrak eta literarioak. Eta ondo datorkit literatura aipatzea, literaturari egingo baitiogu orain tartetxo bat. Hasi gara olerki batekin eta hemetik aurrera ere literaturaz jardungo dugu. Ikusten duzuenez, irakurri mesedez ekimena Euskal Idazleen Elkarteak antolatu du, Bizkaiko Foru Aldundia izan du laguntzailea, eta elkarlankide berriz Loraldia Festivala, Metro Bilbao eta Portugaleteko Udala besteak beste. Martxoan, Bizkaiko idazle batzuen testuak bildu zituzten eta erakusketa batean agertu zituzten Bilboko metroan, orain Sestao eta Portugaleteko metro geltokietan ere badago irakurgai eta ikusgai.
erakusketa hori, eta horretaz gain, kutxatxo hauek prestatu dituzte, eta barruan badago kuadernotxo bat, Bizkaiko hainbat idazleren testuak biltzen dituena. Baina horretaz guztia, ni baino askoz hobeto mentzatuko zaizue, gure gonbidatua, Juan Ramadariaga, kirolaria eta idazlea, eta portugaletetarron adizkidea aspalditik gainera. Juanra, zurea da hitza. Kaixo, unon guztioi, esan beharreko guztia Noemik esan du. Osa, ez da gizte esango duen emetik aurrera. Bai, pasaden urtean, Euskal Idazleen Elkartearen bultzadarekin eta Bizkaiko Foru Diputazioaren laguntzarekin, Irakurri mesedez izeneko ekimena atera genuen, eta helburu bikoitza zuen ekimen horrek. Alde batetik, bertoko sortzaileak edo Bizkaiko idazleak herritarrengana hurbildaraztea, agertaraztea, eta bestetik, Bizkaiko idazle hoien barruan zeuden edo dauden idazle hain ezagunak ez diren batzuk, plazaratzea eta nolabait gaurkotzea ere. Orduan Euskal Idazleen Elkarteak deitu zidan, aspaldian nik idatzi nuen testu oso luze bat aldizkari batean Bilboko literaturari buruzkoa, eta erabaki zuten ni pertsona honena nintzela Bizkaiko literatura zitze egiteko. Orduan zer egin nuen nik Bizkaiko idazle hoien zerrenda luze hartu, eta helburu konkretu bat edo estilo edo gai konkretu bati buruzko testuak aukeratu eta liburuska honetan plazaratu ditugu. Printzipioz, Bizkaiko Diputazioa proposatzen ziguna izan zen idazle horiek aber zen nolako irudia planteatzen zuten euren idazlanetan Bizkaiari buruzko egoera, bai soziala, ekonomikoa, gizarremanetan, geografikoa edo inkluso paisajistikoa, ez dait, okuritu zitzaigun. Orduan, idazle bakoitzak nola irudikatzen zuen Bizkaia bere testuetan, hori zati horiek hartu eta ona ekarri. Ez dakit, lortu ote dugun, baina egia zan, anistazun handia dago testuotan, eta idazle pilloa ekarri ditugu, 20 guztira, batzuk kanpoan gelditu dira, antologia guztietan gertatzen den bezala batzuk barruan gelditzen dira eta beste batzuk kanpoan, baina bueno, hortxe dituzue Padi Rekalde, Miren Agur Meabe, Jon Gerediaga, adibidez Euskadi saria jaso duena, Xabier Letaseri irabazi duena, Carmele Jaiok Euskadi saria irabazi duena, orain dela gutxi, Sonia González, Barakaldoarra, asko ekarri behar genituen, eta batzuk adibidez, ezin izan dugu saiestu, eta adibidez, zerrenda horretan ere, hildako poeta bi ere, gaurkotuna izan ditugu. Bata da, Santurtziarrak, Andoline Guskitza, 2004an zendu zitzaigun euskaltzale, euskaltzain eta poeta handia, eta bigarrena nola ez, Bilboko poeta mitikoa deitzen dana, ez da, Gabriel Aresti. Eta tartean ere, narrazioa, saiakera moduko testuak eta poemak ere topatuko dituzue. Ibilen naiz egun hauetan, Sestaoko AEK eta Udal Euskaltegiko ikasleekin proiektuaz hitz egiten, irakurri ditugu zenbait poema, eta idazleen gaineko zertzedala batzuk ere banatu dizkiet. Hori izan da asmoa eta hori izango da asmoa, zuek hartu liburua, testu txikiak irakurri, eta idazle horiekin sentitzen baldin baduzue jakinguria edo baduzue non arakatu, baduzue non begiratu, eta testu horiekin karraitzeko zehor berez bada gomendioa. Idazle asko baditugu, idazle interesante asko, eta lana zuena da. Irakurri, mesedez. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Juanra. Bai, gaur Euskara ospatzeko eguna da, sorkuntza ospatzeko eguna ere bada, eta literatura plazaratzeko eguna ere bada. Orduan, opari moduan ekarri ditugun liburu hauek mesedez lagundu banatzen,
eta hartu bana, eta Juanrak esan duen moduan gozatu literaturaz eta irakurri mesedez. Aurrera, hartu. Bai, lagundu banatzen, bai, lagundu banatzen, bai. Bai, bai, lentasuna daukate ikaslek. Baina, espero dezagun bana, egotea bintzat. Guztientzako bana. Miren agur, ohar laburrak. Hiria handia da, haurtzoen gainera abaildutako itzalak bezain bestekoa. Austerrea dirudi pobreen azalak, kale zokoetan kokoriko daudenean. Hormatzoriak dituzte jagole, parkeko estatuen zorbaldetatik. Hiria handiegia da, txatarrasko itsaso bat, talka eta talka. Portugalete ere hiri handia da, Bizkaiko hiri apurretako bat eta handienetako bat ere bai. Eta hiri gizara, udalerri gizara, egin du bat, hain zuzen ere, gaurko eguneko, Euskararen nazioarteko eguneko adierazpen instituzionalarekin. Ekitaldi xume honen bigarren zatia beraz, irakurri egingo dugu. Hasiko gara, aurrera. Inoiz inor pentsatuko ez zuken eranjo gaitu gaitzak. Beste horren beste gaitzaren ondorioek. Mundu zoa, gizarte guztiak, egitura guztiak, pertsona guztiak jarri gaitu. Geure benetako neurriaren aurrean buruz buru. Kupidari gabe, utzi du agerian ahaztu nahi genukeen zerbait. Zaurgarriak gara, zaurituta gaude. Erantzukizunaren bidetik heldu diogu erronkari, denon indarrak batuz. Bai, baitakigu ez dagoela beste irten biderik. Euskararen iztun elkarteek ere sufritu du pandemiaren eragina, bereziki erabilera mailan. Zentzu horretan erakunde publikoen konpromisoa sendoa eta egindako lan handia izanagatik ere, ezin izan diogu nahi bezala erantzun. Euskaldunok, baina, ezin dugu ahaztu badela funtsezko ekarpen bat. Gizarte alegin itzel eta miresgarri horren esagai ezinbestekoa eta geure esku soilik dagoena. Euskarak egin behar diogu mundu mailako krisiari. Euskaraz egin behar dugu ilunpetik argira eramago gaituen bidea. Euskaraz sendatuko gara. Euskaraz sendatuko dugu gure gizartea. Euskaraz besartako ditugu mundu osoko gizakiak, bat garelako, euskaraz bat mundu osoarekin. Horize da euskaldunok, neurri batean edo bestean euskaraz bizi garen munduko herritarrok. Alegia, euskara gero eta gehiago, gehiagorekin eta gehiagotan erabiliz gisa garapenari egiten diogun ekarria. Gizarte, kudeaketa aurreratuari gaineratzen diogun balio erantzia. Banaka heltzen diogu, jakina, euskaraz gero eta gehiago bizitzeko konpromisoari. Naita esko zutabea baita norberaren egina alori edozein aurrera bidetan. Oso bereziki gizarte prozesu konplexutan. Eta hori zera euskara biziberritzea helburu duen ere, gizarte konplexu bat. Gizarte prozesu konplexu bat barkatu. Ertz eta osagai ugari dituena. Yeah.
Ongi asko dakigu hori mundu osoko euskaldunok. Badakigu, besteak beste, euskaldunok euskararen hiztun elkartea osatzen dugula. Eta euskaraldian norberaren erabakimenetik abiatzen dela euskera gehiago, gehiagoarekin eta gehiagotan erabiltzerakoan inguruan hainbatetan sortzen zaizkigun oztopoak gainditzeko bulkada. Baina badakigu, eraberean, ezinbestekoa dugula elkarrengan abiltzen gaituen bulkada ere. Norabide biko bektoria baita euskara, eta euskaldunok lotzen gaituena. Euskarak herri egiten gaitu. Euskal hiztunon komunitateak egiten du euskara orainaren eta etorkizunaren hizkuntza. Bide horretatik, heldu zaizkio beti euskarari aurrera pauso behinenak. Norberaren eta gizartearen konpromisoak sendo uztartzetik. Unean, uneko berri zenei euskaraz erantzuteko erabaki sendotik. Etorkizunerako bidea euskaraz olatzeko euskal instituzioak, gizarteak eta gutariko bakoitzak egindakotik. Euskaraldiak eskaintzen digu aurten berriz ere zailtasunak aukera bilakatzeko abagunea. Krisia aukera bihurtzeko lanabesa. Ingurumari aldrebesean dator, ezbairik gabe, aurtengoa. Eta horrek areagotu egingo du guztion eta bakoitzaren konpromisoaren balioa. Administrazio eta erakunde publikoena barne. Aurtengoan, balio berezi batez apainduko da Ahoabizi, Belarria Prest eta Bihotzak Hartzu Dugun guztion ekimena. Aurtengoan, inoiz baino erabakigarriagoa izango da euskararekiko gertutasunezko keinu praktiko oro, euskal hiztunongandik zein euskararen zabalkundean erdaretatik lagundu nahi dutenengandik datorrela ere. Esan nahi berezi batez jantziko da urten. Ezin bestez, eskera gehiago, gehiagorekin, eta gehiagotan erabiltzeko ahalegina. Egokitu zaigun ataka larritik ateratzako erabakiari. Euskaraz ateratzearen ezinbestekotasuna erantziko diogu. Euskal hiztun naiz, euskararen lagun orok. Izan ere, bagenekien euskaraz etorrela geroa. Euskaraz ere mintxo dela etorkizuna, eta aurten beste zerbait ikasi dugu. Egoera zaietatik ateratzeko egin ahalean lagungarri dugu euskara, bide lagun ezinbestekoa. Krisialditik sendoago ateratzea helburu dugun honetan, erabili dezagun euskara ere aurre egiteko lanabes gisa. Euskeraz bizi berretu behar dugulako gure gizartea. Euskeraren ahotsa sor diogulako munduari. Euskeraz garelako mundu herritar, eta euskera aurrerbia dalako. Mil esker guztioi irakurtzagatik eta 2000 edo 3000 esker ikaslei be irakurtzagatik. Gaur abenduaren 3a da, bihar abenduaren 4a noski, eta bihar zer gertatuko da, bukatuko dala aurtengo Euskaraldia. Portugaletek gogotsu hartu du parte Euskaraldian. 100 arigune osatu dugu, 1000 Belarri Prest eta Ahobizik eman dute izena norbanako moduan parte hartzeko, eta horrezegatik, portugaletetar guztiei eskerrak eman nahian edo, gaur berton Euskaraldiaren koordinazio nagusitik jaso dugun testu polit bat irakurri nahi izan dugu ekitaldi honetan. Carmele Amezaga lankideak irakurriko du. Aurrera, Carmele. Carmele.
Euskeraren eguna da abenduaren hirua. Euskeraren eguna da abenduaren laua. Eta euskerak 365 egun izan ditzan ari gara milaka lagun, pertsonala bezain kolektiboa den, kolektiboa bezain pertsonala den ariketa egiten. Euskaraz bizitzea eguneroko ariketa baita. Ekinez, ekinez aldatzen dira ohiturak. Hizkuntzari eutsiz, eutsiz apurtzen ditugu inertziak. Euskara jasoz, jasoz zabaltzen dizkiogu ateak hizkuntzari. 11 eta 15, 26. Bi urteko epean, masiboki eta Euskal Herri osoan, 26 egunez egin dugu ariketa. Eta gehiago beharko ditugu bai, euskararen maratoia luzea baita. Gaitz gaizto batek kolpatu gaitu guztiok. Ikasi dugu harremanak ez direla soilik aurrez aurre gertatzen. Makinekin ere aspaldi komunikatzen ginela. Etxean eta etxetik ere hizkuntza barreiatzen dugula. Ikusi dugu ilusioz osatutako hainbat arigunek ezin izan duela normaltasunez aritu. Gogoan izan ditugu ateak ezin zabaldu egon diren taberna, denda, dantza edo musika taldeak. Zorretan gaude haiekin, euskaraldi bat zor diegu. Gaurtik aurrera ere, gehiago, gehiagorekin, gehiagotan jarraituko dugu inertziak apurtzen. Egunean, 24 orduz. Astean, 7 egunez. Euskarak 365 egun ditu eta. Hogeigarren segundoan konturatu naiz zeu zarela. Lehenago, kantoi bat, itxalbi eta angelo zuzenaren barruan gorputxak harrapatuta. Haragi zatibik egiten duten zutabe bat, gero, isiltasun zikin bat eta orbana. Poz, pausa, atzerantz. Haragi zatibik egiten duten zutabe bat. Ehun pultsazio minutuko. Isiltasun zikinago bat, 200 pultsazio eta orbana. Lepoan, poz, pausa. Zure orbana, zure lepoan, 20. segundoan. Play. Play eta off. Game over. Agur, bukatu da aurtengo euskararen eguneko ekitaldia. Espero dezagun datorren urtekoa, aurtengo euskaraldiaren leloak dioen bezala, gehiago, gehiagorekin, gehiagotan ospatu alizatea. Horren bitartean, tartean daukagun urtebete honetan ere, ospatu euskara eta ospatu literatura, gehiago, gehiagotan eta gehiagorekin. Urrengora arte, mila esker, aio!